joan den asteburuan hasi eta datorren igandera bitartean, Munoan, liburu eta disko azoka zabalik daukagu. Egun batzuk igaro direnez, bertaratu eta balantzea egin nahi izan dugu, orain artekoa nola joan den ezagutzeko asmoarekin. Bertan topatu dugu Juan Carlos Irizar, musikari eta konpositore oñatiarra. Bere azken lana, The Beatles eta ni, eta baita ere, azoka nola dijoan ezagutzeko, solasean berarekin egon gara. Bueno, azoka lehenengo egunak oso onak izan dira. Zorionez, baina oainea pixkat atzoko eguna izan zen, atzotaren gabe aldera. Niko kaskarra, baina ezin geha kejau, alata ere asko etortzen dira, ona pasiatzea eta liburuak ikustea eta diskak ere bai. Eta guk eskertzekua etortzen direnari, nire mezu eze da, ez daizela hori nekatu, etorri daiela, hau toki polita data. Nik izango nuke baietz. Pixkan nabaritzen da, baina enuke esango lan asko. Nik uste hona etortzen den persona guztiak behain borondatea jartzen dute liburuzkaren bat eramateko eta alegintzen dira, nik esango nuke asko eta hori eskertzekua da. Nik oain ateaten disko berria da The Beatles eta ni. Hau da, Beatlesei nahi nuen omenaldi txiki bat egitea, zergaitik, nire gaztedia banitzanian hainbat herrietan organu jo izan denik, Beatlesen doinu, nik uste guztiak ezpadirare gehienetakoak, eta nik gozau indete horri joteakuan, nahiko arazoiko ditut baita ere eliza batzutan, hori joteagatik, baina alata ere ni arro sentitzen naiz, Beatlesei diska hau eginda, behaien omenez eta nire ondo pasatu dualako, eta baita ere hau diskoa egiteakoan ere bai. Disko honetan alde batetik daude 12 abesti, doinu, pianoarekin eta beste instrumento batzukin, eta hor sartzen dira mitikoenak izango nuke, Yesterday, Late Be, hainbat olako Hey Jude, danetik dago, baina ezagunenak, eta gero horretik aparte beste 9 doinu neriak jatorrizko musika da, hainbat personari eskainitakoak, eta hori nik uste dut oso disko politia dela, romantikoa, eta momentu askotan ondo pasatzeko. Etorriko dira Poxpolo eta Mokolo, nik esango nuke, niretzako paiazoik onenak dira, zeatik nik kriston bare egiten ditut ikusten ditudan nian honetxe bisok, eta beste batzuen barruan ere, beste batzuk gustatzen zait, baina alata ere Poxpolo eta Mokolo niretzako die oso espezialak, oso kutxunak, eta paiazoak direlako. Honi bai direla paiazoak betik gestokeriak eta gauzak egiten da horregatik biharruna etorriko dira, behaien diskoak, behaien gauzak azkena hau, Mekatxiz Mariatxiz zeinatzea, eta alata ere sketch batzuk egingo dituzte, eta Poxpolo etorrikoak gogoakin giztokeriak esan dudan bezala, eta trabezura pixkat egitea, eta ona etorrikoa, eta ume guztia nahiko nuke gonbidatzea, danai eta gurasoari ere bai, momentu batian ondo pasatzeko paiazoakin hemen Muñoa plazan arratzaldeko 8:00. Hala, etorri, animatu. Bihar beraz, pailazoak bisitari izango ditugu Munoako liburu eta disko azokan. Gogoratu goizeko 11:00 ordubietara eta arratsaldeko 5:00 9:00 zabalik topatuko duzuela egunero igandera bitartean.